Arratsaldeon eta ongi etorriak Bilbo Zaharra Forumera, beti esaten dugu bezala. Oain, aurkezpen hau egiteko, hasi naizenean zehose preparatzen, bururatu zait, prestatzea edo zerbait esatea, atzo egin genuen itzaldiaz, gara da, etorri ez gineten ontzat edo lan. Baina gero, eta hartu ditut, apunte pila bat, eta zinaiz, eta jadana egindan eukanean, iruditu zait etzala egokia, atzo esan zirenak gogoratzea, eta izkate guztu txarrekoa ere iruditu zait, gaurko konbidatuen aurrian, eta ez da ere zer uste dut, gaurko itzaldiak daukan niretzat behintzat alizienteetako bat dela ikustea atzoko gauzak azalduko dira eta beste modu batera kontatuak segurazki. Beraz, sentitzen dut, atzo egon ez zineten ongatik, baina ez dut kontatuko atzo zertzuk esan ziren. Orduan, zehose esan behar dut, eta orduan, irakurriko dizuet deskripzio txiki bat Inigo Aranbarrirena, dena eman behar jako, dena emon behar jako novelako deskripzio bat, gaurko gaiarekin, bizkat lotua dagoena, paisaiaren gaiarekin. Lanbrotan, egun hasigabeak fluoreszente islak baino ez dizkio itzultzen gelako leiotik begiratzen duen aldiko julen askueri. Lau hodi zuri gauaren ilunean esekiak pinudian galdutako begien gainetik. Behelaino itxua zetorkien mendialdetik, auto baten argiak errepidean behera, argi luzeak zituela tarteka bide gurutzerantz. Hori da, emon behar jako novelako, Inigoren novelako zatitxo bat. Eta anarirena irakurriko dut, guk hemen esku horrian ekarri dugun zatitxoa denok ikusi ahal izan duzu. Paisaia ez da aldatzen, norbera aldatzen da. Urtaroek jazten eta erazten badute ere ez da aldatzen. Dagoena beti dago hor, beti egon dena. Badakigu, ikasi dugu erosioa, izotzaroa, ikasi dugu, baina ez dugu ikusi. Pertsonak ez du perspektibarik aski naturari begiratzeko. Norberaren bizi oso bat ez da, une bat baino, aurrean duen mendiaren denboraren kontra. Paisaia ez da aldatzen, norbera aldatzen da. Hauxe besterik ez, gaurko gonbidatuak aurkezteko eta edozein aitzaki da ona, baita Ogabaren 25 urte hurrena ere Inigo Aranbarre kanari hemen eukitzeko. Eskerrik asko. Bueno, ni hasiko naiz eta nik ingot zerbait nire esperientziatik, pixkat Pedrok gonbidapena luzatu zidanean, pentsatu nun berriro irakurtzea, aspaldi irakurri nun, hemen esaten duenez amak oparitu zidan 1980ko Santo Tomasetan, eta orduan benetan gozatu ederra hartu dut berriro irakurtzen, eta nik Pedrok ipinitako aitzakia pixkat paisaia zen, eta nik pixkate paisaiaren aldetik begiratu dut, eta nire esperientziari buruzko gogoeta batzuk egin ditu. Pedrok aipatutako testu hori idatzi nun margolari batek eskatu zidalako bere obrari buruzko zerbait idaztea, eta ni harrituta geratu nintzen niri eskatu zidatelako zenik ez baitakit gauza asko margoari, pinturari buruz.
Eta esan nion, bueno, ez dakit, erantzuteko kuadroak ikusi beharko nituzke, eta kuadroak ikusterakoan ikusi nun nola hainbeste urtetan bazeukan elementu bat bea Aiako harrien parean bizi da, eta orduan hainbeste urtean behin margotzen du Aiako harri hori, eta ikusten nun, imaginatzen nun bea Aiako harriaren aurrean hori margotzen, eta denbora osoan gauza bera margotzen, baina denbora osoan gauza desberdin bat margotzen, ez? Urtetan zehar, bai kolorea, bai, eta orduan horregatik idatzi nun, ez? Paisaia ez da aldatzen, norbera aldatzen da, ez? Eta pixkate sarrera hori hartu nulako bakoak hitzaldi honen aitzakian, eta ireki nuen da ikusi nuen azpimarratuta zegoela, seguru asko nik lehenetako azpimarratu nuen liburua izango zen, eta adibidez azpimarratuta dago zepoan harrapatuta dagoen hanka bere hortz propioz moztea basurdearen legea duzu. Eta zeatik azpimarratuko nuen hau, ez? Oin ez duke azpimarratuko, eta ez duzu ezagutzen igual zeure burua azpimarraketa hortan, ez? Orduan, esatezu, liburuak ez dira aldatzen, ez? Norbea aldatzen da, ez? Eta oin beste gauza batzuk azpimarratu ditut, eta gauza horiei buruz jardungo dut. Bueno, paisaiaren adierak zen pixkate gaiaren plantamentua, eta hasi nintzen begiratzen paisaiaren, bueno, oraingoz da behin paisajea edo paisaia nola esatean, paisaia, bai, zein die, excepzioak, zein die, bidaia eta, bueno, paisaiaren definizioak begiratzen hasi nintzen, eta bai John Berger edo Susan Sontagek eta gauza asko dituzte idatzita honi buruz, eta badaude hainbat desenkontru bezala, norbera parte den, edo norbera paisaia den paisaian, edo begiratzeko moduan ote dagoen paisaia, edo kotxetik, edo trenetik edo ikusten dena. Bueno, nik egin du pixkat paisaia hor dagoena da, osea ez da hor dagoena, baizik hor dagoen hortan zuk ikusten duzuna, edo zuk erreparatzen diozuna, edo zuk ikutzen zaituena, zerbaitek paisaia izateko, eta orduan edo zer izan laike ez. Obakoaken paisaia pertsonaiak eta historiak, esango nuke, materia beraz egindako elementuak bezala azaltzen diela, ez? Paisaiak sekulako influentzia du pertsonaietan, pertsonaien aldartean, zita pilo bat azaltzen dira paisaiari buruzkoak, eta bata bestarekin ahazten dira, eta zenbaitetan adibidez paisaia bera pertsonaiak edo baino protagonistago bihurtu arte, ez? Adibidez horre Laura Esligoren ipuin batean Amazonia azten danean, da denborazan Amazonia dago, eta hor oso historia fuerte dago, baina zenbaitetan eretzat horrela berrirakurrita, horri erreparatuz, paisaiaren sekulako potentzia oso potentea da liburuan. Bueno, eta narratzaileak, liburuko narratzaileak, bere burua definitzen du garo eta goroldiozko izaera duna bezala. Eta bera paisaiaren barne bezala azaltzen da. Eta orduan pixkat denbora osoan neguak kalte egiten dio, neguak barrurantz sartzen du, eta gero azaltzen da argia eta argi izpi bat azaldu zen egun hortan, edo goizean, sekulako influentzia dauka